bueno, niretzako pertsonalki erronka garrantzitsu bat dela orain, eta bueno, era berean hori bat, ez, edo. Ba, bueno, aurreko alkateak zeintu pizan dian, eta bueno, arantxa, eta bueno, ja, zea marka, ez, marka ja oso altu jarri jate, eta bueno, dutxen ez, berdintzen alde nenean, berdintzen saiatu gona izela. Eta, bueno, gero, ba, bueno, herri bezala, erronka potoloak, potola datozela urrengo urteetan, ba, txetaren inguruan, herriberako poligonoa, hondakinen kudeak eta, bueno, beste hainbat gai, eta, bueno, ba, bueno, ni pertsonalki, ba, hainbat guztia jarriko ditu dara, ba, horiek aurrera maten, eta, bueno, ez nik bakarrik, ba, udal talde osoak, azken finean, bueno, nahiz aldaketa izan, alkate aldaketa izan, bueno, ja, ia bost urte lanean daramazkigu, bueno, batzuk ia bost urte, betzu bat besta zin denotika, ba, behar zi, eta, bueno, ba, ez, pixka bat hori, eta, bueno, ba, dokiten dian, eta, askarik asko, eta. Zorionak. Kaliko, bueno, buke laguntza emango dut, eta nik bakargo badutziko dut, alkate